Kaixo, Iker Arantzeta naiz, Gasteizko Mendizabal Institutuko irakaslea, eta eskulibreko kit bat nola muntatzen den erakutsiko dizuet. Naiz eta guk aukeratu dugun kita parrot etxeko modelo berrienetariko bat izan, beste dozein etxeko kit montatzeko orduan ere, prozesu oso antzekoa jarraituko genuke. Lehenik eta behin, instalazio honetan erabiliko ditugun osagaien aurkezpen egingo dugu. Interface kasa, kableatua eta konektoreak, aginte gailua, mikrofonoak integraturik dauzkan pantalla, eta aukeran muntatu liteken kanpo mikrofonoa. Muntaia egiteko orduan, lehenik eta behin, irratia atera eta deskonektatu beharko dugu. Horretarako, erraminta egoki erabiltzea garrantzitsua da. Ondoren, konexio eskema ikusi beharko dugu, muntaia egiteko. Kableatu egitea nahiko erraza da. Egin beharrekoa, interface katxaren kableatua, irratiaren eta autoaren arteko konexioetan tartekatzea da. Alde batetik, alimentazioko ISO konektorea. Bestalde, bozgorailuen ISO konektoreak. Kontuan hartu ez daukagula erratzeko aukerarik. Konektoreak desberdinak baitira. Bi kable sorta hauek, line deiturikoak, gure irrati muntaiak kanpo amplifikagailu bat duen kasuetan erabiltzen dira. Kable horia, mute deiturikoa, irratiaren soinua isilerazteko erabiltzen da. Gure irratiak ez dauka mute funtziorik, baina eskulibreko kitak irratia isilerazten du soinu irterak moztuz. Ondoren, pantaila konektatu behar da. Kontuan hartu, pantailaren kablea kanpora atera beharra daukagula. Guk, berogailuaren modularen estalkian jarriko dugu. Pantailak txertaturik dauzkan mikrofonoak ongi entzuteko nahikoa ez badira, kanpo mikrofonoak instalatu ditzakegu. Ondoren, irratia eta kableatu guztia bere karkasa metalikoaren barnean sartuko dugu. Telefonoa Bluetooth bitartez eskulibre kitarekin sinkronizatuko dugu. Horretarako, parrotaren gidaliburuaren pausua jarraituko ditugu, eta baita ere telefonoarenak. Azkenik,
dena ongi dabilela egiaztatuko dugu. Laburbilduz, hauek dira jarraitu beharreko pausuak. Irratia atera eta deskonektatu. Konexio eskema ikusi. Interface kasa, autoaren eta irratiaren arteko konexioetan tartekatu. Pantalla konektatu. Irratia muntatu. Bluetootharen bitartez telefonoa sinkronizatu. Ongi dabilela egiaztatu.